Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, Mai, dena ondo? Super ondo, buelta naiz. Itzuli naiz, egunon ekipazo. Egunon, similia similibus kurantur, edo antzekoa sendatzen du. Zer esaten dizu esaldi horrek? Berriro irakurri duzula? Jo, jure, engantzatuta zaude, Ez, Mai, antzekoa sendatzen du. Homeopatiaren oinarria da. Haren praktikatzaileek homeopatek uste dute pertsona osasuntsuengan gaixotasun baten sintomak eragiten dituen substantzia batek antzeko sintomak senda ditzakela gaixoengan. Eta gaur hain zuzen ere, homeopatiaren nazioarteko eguna omen da. Apirilaren 10ean homeopatiaren nazioarteko eguna ospatzen da, bere sortzailea Samuel Hahnemann mediku alemaniarra egun horretan jaio zelako 1755. Aizue antzekoa sendatzen badu, zergatik ez dugu gaur goizean poz apur bat gehitzen entzulei alaitasun handia eman dezaten? Ideia zoragarria, Mai, eta humorista grafiko batekin hasi nahiko nuke. Txumi txumezekin. 2003an hiltzen Madrilen marrazkilari eta idazle donostiarra, hainbat aldizkari eta egunkaritan argitara eman zituen humorezko marrazkiei zordi ospea. Batez ere, umore beltzekoi, baina bere bilbide artistikoan beste hainbat alor ere landu zituen. Bere komikitira ezagunez gain, aforismoen zale handia zen Txumi. Hona hemen bat, hau da hilerritako abizena ohikoena. RIP. Barrez hiltzen ari naiz umore beltzarekin. Humore apur bat homeopatikoki biderkatzen bada animaliak adeitasunez tratatzen ere saia gaitezke, ezta? 1969an jaio zen Sophie Ellis Bextor, abeslari eta modeloa. 1980ko hamarkadaren bukaeran egin zen ezaguna The Audience Indie musika taldeko abeslaria izategatik. 1989an taldea desegin zen eta Ellis Bextor bakarkako ibilbidea ekin zion. Sophie Ellis Bextor animalien eskubideen aldeko aktivista oso aktiboa da. Adibidez, 2002an Petaren larruen aurkako kanpainarekin posatu zuen azeri hil eta larrudun bat eskuan hartuta. Hona hemen bere berokiaren gainerakoa lelopean. Uf. Hey, it's murder on the dance floor. But you better not steal the moves, DJ. Gonna burn this goddamn house right down. Oh, I know. There may be others. Ez alduzu uste Euskal Herrian zerbait txikia egiten hasi eta nazioartean oso handiak egin diren artistak baditugula? Bueno, erabat ados, Mai, eta bi izen ditut buruan. Batetik Iñaki Salvador, eta bestetik Kepa Junkera. Gaur, bi musikarien urtebetetze eguna da, zorionak. Iñaki Salvador Gil Donostian jaio zen 1962an. Musikagile, pianista, soinu jole eta moldaketa gilea da. Izenik ospetsu eta aipagarrienetakoa. Euskal Herriko eta Espainiako jazean hainbat musikariren diskoetan parte hartu du eta besteak beste Mikel Laboaren piano jotzailea izan zen 20 urtetan.
Eta 1975 Kepa Junkera jaio zen. Bizkaitar musikaria munduko trikitilaririk ospetsuenetakoa bihurtuko da. Arrakasta komertziala eta nazioarteko aitortza ekarri zizkion diskoa 1988an iritsi zen. Bilbo 12ak. Resistentzia 1988. Munduko soinuak ekarri zituen bi diskotan. Madagaskartik Quebecera, Europa erdialdetik Afrikara, Galiziatik Irlandara, Portugaldik igarota. Horretarako ikaragarrizko kolaboratzaile pile izan zuen lagun trikitilariak. Phil Cunningham, Hedning Garna, Alasdair Fraser, Labotine Zuriante eta Paddy Moloney beste askoren artean. Urrengo diskuetan, bide beretik jo zuen trikitilari bilbotarrak. Homeopatiaren metaforarekin jarraituz, ezin dugu ahaztu Emiliano Zapata, nekazari familia batean jaio zen, eta Mexikoko nekazarien erresistentziaren simbolo bihurtu zen. Nekazaritza iraultzan zeregin garrantzitsua izan baitzuen, nekazaritzak barkatu. Gabriel Zapata eta Cleofas Salazar guraso zituela, Emiliano Zapata gaztelaniaz zezezik nahuatl hizkuntza zer ederki mintzo zen lekukoek diotenez. 1989ko gaurko egunean, Mexikon Emiliano Zapata hil zuten. Nekazari familia batean jaioa, lurrak nekazarientzat zirela defendatu zuen. Nekazaritza reforma aldarrikatuz. Hegoaldeko armada askatzailea osatu zuen, Mexikoko iraultzaren hasieran. Bilera batera zijoala sinetxarazita, 10 hil zuten. I allò que és aquí. Ai, Emiliano Zapata, al teu costat vaig lluitar fa molts anys. Torna aquí amb micro, vine amb americana i fes-me un plan de Ayala per la llibertat. Ai, Emiliano Zapata, al teu costat vaig lluitar fa molts anys. Torna aquí amb micro, vine amb americana i fes-me un plan de Ayala per la llibertat. Tu lluitaves amb terratenientes mentre els manava Victoriano Huerta. Portava ulleres... Argi dago tanta batek olatu bat eragin dezakela, baina orduan zer ezin dute emakume batek eta bere uinek egin? Adibidez, Katrina and the Waves, ondo karria inigo. 1960an jaio zen Topekan Amerikako estatu batuetan Katrina Lexkanik, Katrina and the Waves taldeko abeslaria. Amerikako estatu batuetan jaioa eta erresuma batuan bizi dena. Katrina bere emazte eta zuzendaria den Cher Harpen idazlearekin bizi baitan. Ba, egin dezagun olatua eta guazen denok dantzara. Zuekin pistan, Katrina and the Waves! I just can't wait till the day when you knock on my door. Now every time I go for the mailbox, gotta hold myself down. Gaurko irratsaioaren tantekin tsunamia ere egiten saiatuko gara. Hanek ebararekin hitz egingo dugu. Zer egiten du Bartzelonan gure kontalariak? Eta tsunamirik ez dago Faisanen Irlan, baina dena hankazgora jartzen duen gertakari bat, bai, Leicester estrenatuko dute zinetan, baina dagoeneko giza eskubideen jaialdian estrenatu du Asier Urbietak bere film berria. Eta Sanbudia bi, Jon Laspiur eta Asier Urbieta bera izango dugu gurean. Eta report bat ere prestatu dugu, Cadel Cot izeneko zehazken inguruan. Ba, dosia pres badago, hasiko gara edo ze esaten dezue? Gauza txikietan handitasuna dagoelako. Hemen datoz, edabe magikoaren tanta batzuk. Egunon alkimistok apirilak 10 ditu gaur, eta osteguna da ongietorri guztioi bigarren kafera. Gu horrela xeari gara, bigarrena hartzen zuekin hurrengo 2 orduetan. Zuekin jaun Andreok Euskal Herriko itzuliko 3. etaparen azken kilometroan egon balitz rotonda erdi-erditik igaruko luken gizona eta zergatik ez karrera kontalaria. Mai Gorostiaga Rosetti, egunon! Eta Euskal Herriko olatu handiena, Tolosako tsunamia, egunon!
Eta zuekin jaun Andreok atzo azken kilometro horren kontakizunean hola belarriak tapatu zituen emakumea. Goiuri ez Zarandi, egunon? Egunon. Eta gaur bi ez, lau edo bost kafe hartuko dituena hemen zuekin izketan ari dena. Inigo Asensio Lurbide nauzue, gaur 960 du bigarren kafeak, apiriak 10 ditu, goizak 10 eta 18 minutu oraintxe entzuleok zuzenean, hementxe gurekin naiz erratian guiru gara, zuekin urrengo 2 orduetan bat egiteko asmotan. Ongi etorri naiz irratira bigarren kafean zarete. Eta izue apiriak 10 ditu gaur, eta que viva Emiliano Zapata. En el estado de Chiapas, muy cerca de Guatemala, las masas de campesinos se han levantado en armas. El subcomandante Marcos se llama aquel que les manda y lucha junto a los indios para liberar la patria. Los milicos le persiguen y quisieran que acabara como aquel héroe del pueblo, comandante Che Guevara. El primer día de enero bajaron de las montañas guerrilleros zapatistas para lanzar sus proclamas. Piden tierra y libertad como Emiliano Zapata. Y a lomos de su caballo. Egunon entzuleoak horrelaxe esnatu gara gaurkoan, oso zapatista, zesango dizuegu. Eta Maite dutekin abiatuko dugu gaurko saioa, egunero bezala. Eta Mai Gorostiaga Pozok esan aurretik, hemen Mai Gorostiaga Pozorekin lotura duen Maite dut bat dago, gorkak utzi diguna. Nere Maite dut da larun batean, ahoza on, ze gustora ipuinak entzuten, ederra eba. Eta gero dio, anege bara, Gaztizko gaztetxean egongo da. Bida, hori ere, bai. Eta dantzan denok 15 daukagula diote hemendik. Azena aste atzo, zorionak Alex Aramburu, zango nuke azena astea. Eta animo Xavier Isasa, bai, iesaldian oso finaritu zen Isasa, bera izan zen harrapatu zuten azkena. Eta hortxe, bestien bat euskal ziklista ere ondo ikusi genituen, eta bada pozerako arrazoia, baina tira, ziklismo kontuak gaur arratsaleko loatetik aurrera izango dira gorka. Mai Gorostiaga zein da zure Maite duta? Nondik hasi. Bueno, aste honetan ja hauza jaialdia eta gero hasi naiz pixka bat antolatzen, bigarren edizioa, Clompamento de Verano Grañonen Errioxan, pasaren urtean, abuztuan, lehenengo aldiz antolatu genuen klompamento hori, udale klon, helduentzako ikastaro, zein ekintza pilo bat, klonarekin lotuta, Grañon Errioxako herritxikin, 200 biztan uste dute ditula, eta, aste honetan egon naiz deika, antolamendua, eta etango eragile batekin moakizue, alojamentua, baskari, afari, den antolatu behar da, aurretik, eta, hango eragile batekin, deika, esan nien, klampamentoko arduraduna naiz, gogoratzen zara gutaz, eta erantzun zidan, herrian ezin zaitugu ahaztu. Hola! Eta irutu zitzaidan, hain politxa erantzuna, karo, hango, ez dakit, adin medioa, 60 urtetik gorako biztanle dira, peregrino pasatzen dira handik, Santiago bidean, eta hori, baina gure ekimenak, ez dakit, kolorez pintatu zuen herria, eta hori, galdera izan zen, gogoratzen zara gutaz, eta erantzuna zen, ezin zaitugu ahaztu. Ze politxa, maite zaituzte, Grañon.
Goiuri eta zure maite dut zein da? Ez, ni gaur maite dut eza daukat. Ni gaur ez nator maite dutekin. Aira. Gaur triste nagolako, oso triste nago. Bai, inogok barre egiten du badakielako, zer kontatu behar dudan. Txin. Bueno, Iruaren notxa. triste nago, nire tristura orokorragoa da. Triste nago, behinola gutunak bazirelako postasunaren iturri. Ez? Eta agian maitasun gutunak jasotzen zenituen, eta ze ilusioa, edo agian oporreta joaten zen zure lagunen bat, edo... Eta Dubrovniketik bidaltzen zizun postal bat. Bai, edo izeba, edo dana dalakoa, eta postala bidaltzen zizun, eta postalan marrazki eder bat, eta atzean zuta zoroitzen dela, esaten dizun gutun bat, edo agian gabonetan, baita ere, nik jaso izan ditu. Hori izan bertsio erromantiko eta polita. Erromantikoa diot, bai, ederra zelako. Gero zegon... Estuben estepona y me acordé de ti, baldosinak hartzen zizuna. Eta hori izan pixkat bertsio kutregoa. Baina gutunak, hori, maitasun gutunak, edo postalak, edo gabonetako gutunak, festa zoriontsuak opatzeko, edo herriko festetako egitarauaren programa, baita, hor, postontzian uzten dutela, eta, ez, beti postasun iturri, zure etxeko buzoia. Aldatu da hori, nola aldatu den hori. Ja ez ditugu gutuna jasotzen, ez ditugu bidaltzen, ez ditugu postalak ere. Agian postalak erosten ditugu, baina gero etxean jartzeko dekorazio modura, eta bidali ere gutxi. Anik gaur 2 gutun jaso ditut. 2 gutun! Eta esan dut, zerote da. Lehenengoan ikusi dut, Gipuzkoako Foru Aldundia, eta pentsatu dut, badakit, errenta itorpenaren proposamena izango da. Eta iriki dut, eta ordaindu egin behar dut, asko! Juri, gauza kontatzen dituzu irratian, eta oso ondo dago, baina entzuleak pentsatuko du. Hombre, asko ordaindu behar baduzu, da asko irabazi duzulako. Ez, baina gero nik dauzkat, beste, bueno, igual. Arazotxoak. Arazotxo batzu dauzkat ekonomikoak, eta, bueno, ordaindu egin behar dut, eta triste jarri naiz eta orduan esan dut. Bueno, beste gutunak, Bigarren gutunak salbatuko du. Bigarren gutunak salbatuko duguna, eta, gutuna, eta, pixatzen du gutun honek, eta zerote da, eta, klaro, bankuko txartel berria ze gainditu ditut 30 urteak. Eta orduan, norain arte nere txartela zen 30 urtetik beherakoen bekoen txartela, eta orain ja 30ak gaindituta bidali didate txartel berri bat. Zeharo itxusia, zeharo tristea, zeharo grisa. Zurekin batera kantatu du Jon Martinek triste dago aritxulegi. Goiuri triste dago eta baita aritxulegi ere. Bigutun ulertzen duzu zergatik nire tristura gaurko egunean, ez da? Empatizatzen dut asko zurekin. Gero torri naiz, inogok bronka bota dit, eta hementxe triste. Nik gaur hasi dut eguna, oso triste. Hala. Nere maite duta atzo aspaldiko partez topo eginez, geratu egin genuen, saiakera luzearen ostean, ez da gitazkeneko ez duela 3 urte ikusi genuen elkar, topatu nolako aspaldiko, egon nintzelako aspaldiko lagun batekin, Raul Melerorekin. Nik Raulekin kointziditu nuen 21 urte pasatxorekin, eta oraindik karrera amaitu gabe negoen hartan, Teledonosti izeneko telebista kate batean, eta gogoan dut nola euki genuen lehenengo konbertsazioa bera, ni banetorren Madrilgo itzulian speaker lanak egitetik, artean ziklismoan urte asko eramatzan ja bueltaka, eta bera, uste dut, ezkontz osteko bidaian zegoela, ez dei bidaian zegoela, eta orduan, telefonoz izin genuen, niri txiko nintzen lanera, bera oraindik etzen egongo, eta eta euki genuen konversazioa, eta 15 minutukoa telefonoz, ni kotxean nindoala, eta pentsatu nuen, tipo hau, tipo hona da. Tipo honekin ondo. Eta zer diren lehenengo sentsazioiek, gerora oso lagun egin ginela, nik garaia egiten pixka eta nahi zaharrako bat bezala edo izan nuen, lankide, lanean ere arazoak zeudenean aurpegi ateratzen zuen horietakoa. Gerora nik, edabide ura utzi nuen, beste asmo batzukin, uste nuen enuela kazetaritzen jarraituko, eta pentsa, gero ja irterari gabeko bide bat bihurtu zen komunikazioarena,
Baina oraindik ere tarteka hitz egin izan dugu, gure betiko konversazio txoro xamar horiekin, eta atzo aspaldiko partez, afaldu genuen elkarrekin lekun berrin. Eta zer diren gauzak, uste dut Raul Melero eta biok elkar ezagutu genuenean berak maite dut hau etzuela ulertuko, baina gaur uste dut ulertuko duela. Beraz, euskeraz esango diot, maite dudala horrelako lagunekin behar bezala topatzea. Gerlari lantzi, ezpata erosi zuen, eta armadura jantzi. Eta zer esango dizuegu, gure gaurko lehen gonbidatuak akaso ez dakiela berari ere maite dut galdetuko diogula. Eta ez dakit prestatuta izango duen, baina uste dut hitzekin errexe moldatzen den pertsona dela eta jakingo duela ontatik ere irteten. Ane Guevara, utziazu segundu bat teknikoki hau behar bezala jartzeko, eta egunon, ongitor, bigarren kafera berriro. Egunon, eskerrik asko. Aizu, maite dut askatu behar dizugu. Oi. Begira, gaur maite dut Bartzelona, adibidez. Hemen Bartzelonan harrapatzen nauzu eta maite ditut paseoak, horrela gora begira, zer dagoen ikusteko, eta bai, maite dut paseatzea, eta Bartzelonako kale eta edifizio zahar eta rokoko batzuk, ez? Daudela hortik ederrak. Aizu, ane, gaur Bartzelonak denok, uste dut denok inoiz ezagutu dugun Bartzelonako argi, goxo, mediterranear koloreko hori dauka, alegia, kaletik atera zara eta sentitu zara Hollywoodeko izar bat ola argi horrekin horpegian? Egia esan, lehenengo gunean etorri nintzela sekulako eguraldia egiten zuen, eta bai, atera nintzen hori, pues rockstar bat bezala, hor gainera sandaliekin, eta bueno, sentitu nintzen, bai, Almodobarren pelikula batean bezala ez dakit. Gaur pizka tristeago dago eguna, baina esan. Ez lasai, badaukagu bizpairu segunduko atzera pentso bat komunikazioan, beraz hori jakinda, saiatuko gara nahiko unidirekzional egiten, hau. Esan duzu, Almodobarren pelikulatean bezala sentitzen zarela, mai Goiuri. Zer? Ane Guevara bada pixkat Almodobarren pelikula bateko pertsonaia. Txika Almodobar. Pixkat bai. Da, gure kontalari Almodobarrionoena. Bai. Zentzu honenean, Bai, erabate zentzu honenean. Hombre, hemen gorkak dio, etorri 1000. saiorako. Noski, Ane Guevara gonbidauta egongo da, ez dakit gorkak aneri esaten zion, edo noriz, hemen, itxin, atek idatzi digu, ostras, gogoratzen alduze. Espaldiko! Hemen, 30 beti nituenean, bankukoek barre egiten santzidaten, tori, txartel berria eta beltza. Benetan beltza izan behar. Eske, ikusten, nire ez da beltza, baina grisaska da, okerragoa. Beltza behintzat elegantea da. Kamustu dizute diztira. Oso aserrenago. Zeharo aserrenago. Bankutik eta begira. Eta, bueno, ez bertxotan jarri nahi nuen, ez da momentu izango. Bai, ateri hemendik gure ongi etorria, eta 1000. saiorako, dio gorkak, Ane Guevara baita ere, bai, zula sai. Ane Guevara 1000. saioan egongo dela. Lasai, Ane, gero esango dizu, noiz etengola, baina, bai, jakizu gurean izateko gonbita, jasoko zula. Aizu eta gauzat esango dizuet, ipuin kontalari Almodobarrianoa izateko, Gazteiztik atera, Toledora iritsi, handiken Bartzelonara joan, badabila Ane Guevara nahiko jira Almodobarrianoa egiten, Merezita gainera, Nolago izaten ari da, Ane, Euskal Herritik kanpo kontalari. Ze flipatuta nago, Segi, Ane, atzerapen askorekin gabiltza eta zuk lasai, guk hitz txikiak esaten ditugunean ere, zuk jarraitu izketan ze bestela eteten zaitugu bai. Vale, Gazteiztik atera nintzen, hori Toledora bidean, deitu nindutelako Los Cuentosen
parte hartzeko. Eta, bueno, badena hasi zen Guadalajaran pasaden urtean maratoian, kontatu genuen gaueko lauterdietan, hau lehor genuela, bizka bat, horrela, ardotxo batzuk edan genituelako, baina, bueno, jendea behar zen, eta esan genuen, benga, ipuintxo bat kontatuko dugu. Horrela, inolako intentzio hori gabe, eta, bueno, intentzioa, pues, ondo kontatzea momentu horretan. Eta gauza da bertan zegoela, Mako, Toledoko lagun bat, berak La Senda de los Cuentos eta Mataderon balanean dabilena, ilusio pila batekin, eta berak entzun, eta hilabetea esan zian, venga, zu La Senda de los Cuentos era etorri behar zara. Eta beldur askorekin eta ilusio pila batekin, bertara biatu nintzen, eta bertan, jira txikitxo bat proposatu zidaten Toledo eta Torrijoseko herrietan. Eta hor txibili naiz, kontu kontari. Ederra aventura, gainera badakit, lo que me contaron las piedras, berez estrenatu zen, itzi Arrekalde laguntzarekin, garri kontatu zizkiatena, eta, lehenengo aldia gaztelaniaz edo lehenago egina zegoen? Egia esan, lehenengo aldiz gaztelaniaz kontatu nuen Kolombian, sekulako aventurarekin, porque historia zen ur bihurtzen zela pertsona bat, eta orduan hasi nintzen. Y se convirtieron en agua sus pies, se convirtieron en agua sus tobillos, se convirtieron en agua sus bolas. Claro, sus bolas. Y me da gemelos, esan nuen bolas, sekulako parrea hor plaza erdia, nik ez nuen ulertzen, eta gero, claro, konturatu nintzen, perdón, jarraitu nuen gorri kontatzen, eta, hor lehenengo esperientzia txikia, eta aldre besa, eta gero Gasteizen kontatu nuen amamaren erresidentzia batean, porque amamaia gutxi mugitzen da, eta esan nuen, zu ez basatoz ni joango naiz. Eta bertan kontatu nuen lehenengo aldiz. Eta justo Toledora joan aurretik, Trebiñotik proposatu zidaten erderaz kontaketa bat, nik Trebiñon baneukan kontatuta euskeraz, eta orduan esan nuen, izan daiteke proposamen polita gero Toledora joateko pixka bat entrenatuago. Eta hori justo Trebiñon kontatu nuen, baina Toledora hori pare bat aldiz kontatuta erderaz, eta egia esan, oraindik truko hartu gabe gaztelaniari, baina hor egon gara, bai. Aizue, Toledo aipatzen ari zaretela orain, bada Toledoko kale nagusitik eskuinera abiatzen den, pixkate Toledoko hirigunerantz, Maldangora abiatzen den kale batean, egoten den emakume bat, bera jatorriz euskalduna da, ez daki euskeraz, egoten da errezitatzen Don Quijote liburua, baina antxe buruz, armadura batekin jantzire eta bar. Baina sentitzen badu euskalduna zarela, edo entzuten bazaitu euskeraz hitz egiten, batean aldatzen du, eta badakizki Don Quijoteren zati batzuk buruz ikasi dituenak euskeraz. Eta duela gutxi Toledon kontzertu bat jotzen egon ginenan etorri zen Postal Kolekzioniston kontzertura, eta hor utzi ziren proiektutxo bat ez dudan abukatu, baina omen dago El Quijoteren bertsio laburtu bat, eta hori euskeratu beharko litzatekela, ze horrela berak alko lukela, eta pentsatu dut oraintxe hau dena kontatu duzunean, badela nolait kontalaritzaren arista bat hor Toledoko kaleetan dagoena. Berak kalean egoten da? Bai. Urteko edozein sasoietan? Bai, normalean... Banik ikusi nuen. Ikusi nuen bertan, eta... Iruditu zitzaidan jendearen artean hor zegoela eta batean jarri zen eta hasi zen raka, eta igual flekilloa moztu dudanez, ja ez dirudi hain euskalduren eta ninduen harrapatu, baina bai flipatu nuen, claro, de repente agertzen dira hor autobusak eta jaisten dira 70 pertsona eta hor jende artean jarri zen zuzen hor dena botatzen, aurpegi arditxuri, oso eder jantzita, eta flipatu nuen, gelditzen nintzen pixka bat horberari begira, baina eninduen harrapatu euskalduna nintzenik ez. Pentsa, bai, berak, badaki zertxo baita euskeraz, baina batez ere, plazerretik edo, ikasi ditu buruz norbaitek itzuli dizkion zatiak, eta orduan,
konturatzen baldin bada, hor klak egiten du, eta euskeraz azten da kontatzen, bai. Tira, hor anekdota, inoiz Toledora bazoazte euskal entzule zaretenok, naiz irratiko entzule zaretenok, ea topatzen duzuen, eta ala balin bada, eman eskumina gure partez. Baina tira, ari zinaten, nolabait, Toledorako geldialdi hontan, Mai? Bai, jarri izan gara Toledokin, lotura aipatu duzuna, Guadalajarako Maratón de los Cuentos, ekin lotuta, hemen aipatu da, behin baino gehiagotan, kontalariekin, Maratón de los Cuentos de Guadalajara, referentzi moduan, zaurten 34 edizioa ospatuko dute, kainean, eta kontalari guztiontzako, la meka bezala, edo ez dakit, topagun erraldoi bat, nun gremioko kide kortxe daude, eta ipuin pilo bat, asteburu batean. Zu egunduako azara, nola kontatu entzulei zer dan, ipuin inauteri hau? Bueno, ipuin inauteria ez dago gaizki, baina niretzako da borratxera bat, ipuin borratxera bat, porque, claro, 72 ordu edo ez dakizen badiren jarraian kontatzen. Leku konkretu bat dago, eta hor geldi ezina da ipuina, eta gero badaude beste leku batzuk profesional desberdinak, beraien saio orokorrak dituztenak. Orduan da leku bat, alduzuna edo zer entzun, momentu guztietan dagoena hor, deskubritzen dituzu ahots berri pila bat, ezagutzen duzu jende berria, zaharrak ere ikusten, edo ezagunak ikusten dituzu ere bai, orduan da, pikoteo oso ederra. Eta hor, ikusi izan ditut, haundia kanpanari bezala, hasi berriak egon gara, eskolak pasatzen dira, eta da oso leku ederra momentu batean, oparitxo bat egiteko, ez? Dagoenari batzuetan daude lau entzuten, beste batzuetan dago dena beteta, eta gero oso polita da, zentzuten dituzu hainbeste gauza, gero zara esertaz gogoratzen, edo ni behintzatzen naiz esertaz gogoratzen, ipuin bat ere ez, baina, baten bat hor dago, eta hor konturatzen zara, begira, hau bai, hemendik hau hartuko dut, edo pista asko ematen dizkizute kontalari oso desberdin asko dagoelako. Eta orduan da, como una cata de vinos, edo ez dakit nola esango nuke. Nire lagun batek definitu zuen como jaialdien matrioska bat, jaialdi bat da, baina barruan beste jaialdi txok daude, ez? Maraton viajero, inoiz ez diren izan programatutak, beste ez dakit zer, como jaialdi txok batzuak daudela jaialdi barruan. Eta sekretu bat entzulentzako, ez dakit kontatu daiteke, baina txoritxo batek esan dik, aurten Arabazan eskolako ikasleek, trup bezala, ez dakit denak, baina batzuk jungo zarete elkarrekin Guadalajarara. Egia, gezurra, begien artean sudurra. Egi borobila, bai. Aurten eskolatik itziarrek planteatu zuen, esan zuen, lehenengo maila egin dugu, zeo zer dia badakigu egon gara hemen, ipuinen artean, eta segatik ez goaz iaia autobusean, eta hartuko dugu uste dut, ez dakiz segurua den edo ez, baina uste dut ordu bete egongo garela Arabazaneko kideak kontatzen. Orduan, bai, horri biliko gara derrepente Guadalajarari Arabako zatitxo bat oparitzen, Arabat Euskal Herriko jende asko dago, eta esango nuke baietz ez dakit, joango garen 15 pertsona edo horrela Toledora, Toledora, Guadalajarara, horrelako giri autobusak jeisten diren bezala, antxe jeitziko gara Arabazaneko denak. Kontalari autobusak. Erra. Eta horri biliko gara, 15 bat nik uste joango garela, eta tartetxo batez, estenatokia beteko dugu. Eskolak, eskolak daukan magia hori derrepente garaionen bete zen, eta magia hori orain Guadalajarara eramango dugu tartetxo batez. Eta bai, pospozik hor, ze gainera eskolan, gauzak egiten ditugu, baina denona hotza horrela, ipuinen esentzia horrekin ez dugu hainbeste entzun, eta derrepente Guadalajaran loratuko dira Arabazaneko kontalari asko, loratuko gara, bai.
Bai, asko, bueno, hau zaun adibidez azkeneko erronkaren bat da hori, da gure kontalarien proiekzioa, nola edo ala, askotan ekartzen ditu kanpoko artistak gure lurralden bere lanera erakusteko, baina baita ere zubi horiek eraiki behar dira beste zentzura, eta euskal kontalarik atera behar direla. Ateratzen zarete, baina uste dut gehiago potentziatu behar dugula. Beraz, hori Guadalajara juteara bazaneko, edo zu Toledon egotia, edo guain bezala Bartzelonan, ez dakit albiste oso ona da euskal kontalaritzarako. Por cierto, la Casa dels Contes larun baten, Bartzelonan, beste tenplutxo bat, uste dut aldatu dutela jabeketa, baina jarraitzen dute programatzen ipuinak, existitzen da, la Casa dels Contes, eta ja da albiste oso ona. Ilusioz, Urduri? Biak parez pare egia esan, bai, oso txoko gozoa omen da, oso ez da sartzen jende gehiegi, baina, bueno, mimoz dagoen leku bat dela uste dut, eta ber jendea gerturatzen den, eta Arabako zatitxo bat ekartzen dugun, eta Arabako kontalari aletxo hori jartzen dugun, eta bai, pozik. Egia esan Toledon helduentzako saio bakarra egin nuen, eta oso ondo atera zen, oso jendea oso pozik gelditu zen, bazegoen okin bat, porque nik, harriak kontatu didatena kontatzen dut, baina ogiaren inguruko istorio asko kontatzen ditut, eta bertan zegoen okin bat, eta gero gerturatu zitzaidan, eta esan zian, badirudi niri ari zinela kontatzen, eta bihar etorri niri okindegira. Eta bertara joan nintzen, eta, sekulako otar bat oparitu zidan, masamadre deitzen da okindegia, joan zaitezte, porque dena dago, masamadre. Eta izan zen oso konexio polita, gero hor, eskertu zuten, euskerazko hitz batzuk entzutea, eta oso kontada polita izan zen, eta nik uste dut, Bartzelonan ere aukera izango dudala ere, goxotasun hori, tarte goxo hori egiteko, ez? Edo. Ogiaren, ogiren metaforatik tiratzen, esango zenuke bai kontatzen, ipuinak, badago hor zerbait, masamadre bezalako zerbait, eta segun juten zara kontatzen ipuinen bat, juten dala pixka bat bere forma, bere benetako forma hartzen, labian bezala, bere usaia kutsatzen, eta... Bai, justo gainera ipuin hori, intuizioaren aldarri bat da, ez, edo, eta hor, kuriosoa izan zen, porque, claro, euskeraz, gauza batzuk, eta erderaz, ez dakizu nola itzuli, edo nola esan, eta batean, nola izan zen, cuando el olor manda. Eta egon zen ere beste neska bat, ze polita cuando el olor manda, verdad? Eta tal, eta gelditu zen, ipuin zaio osotik, esaldi horrekin, ez? Esan zian, me lo quedo para mí, Eta esan dio, claro, hau ez dauka copyright. Eta cuando el olor manda, eta ibili zen comer, y ves como el olor manda, eta ibili ginen hor usainari jarraika, eta pizka, pues, bada bidea egiteko beharrezkoa den zeo zer ogia, ez? Egozerik ez pasatzeko, konpartitu alden, ez? Edo nonen etxera zoaz eta kafetxo bat, ogi bat, edo beti dagoen zerbait da ogia, eta bide lagun ederra da ogia nire saioan ere bai. Aziak polena Ane Gebara jarra izazula ipuinak kontatzen, jarra izazula kontalaritzan gozo zauden tokian izan Toledon, Guadalajaran, Bartzelonan, Gasteizen, edota zergatik ez, gure mikrofonoetan, egunen batean kafe hemen aurrez aurre hartu beharko dugulako laiztere, eta tira, muixo handi bat Bartzelonaraino, jarraitu eguzkia gozatzen Almodovar kontalari giro horretan, eta laizter ikusiko dugu elkar. Datzen eta konpartitzen, klaro, baietz. Eskerrik asko.
Zaindu asko bane, justu konexioak aguantatu digu azken momenturaino eta hortxe zertxo baite ja mozten hasi zaigu bane agurrean, baina bagoaz, aurrera mentxe bigarren kafean juratuta. Gorka Orbizuren jura batekin. Berrituz nigan lilur arkaiko bat Ibai ertzean utzi ditut ezpata eta ezkutua Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Egunon, ongi etorri naiz irratira. Egunon pegi, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du naiz irratiak informazioaren aria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Zabakigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ezela onartzen, baina ezkarren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan gu gira lehen indaga, EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019 hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agura ziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indaztuz doatziela, orokorki frantziak politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai handitzen ari dela gazteen artean oro har, ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera goizeko 6tatik 10:00. Naiz irratia. Txikitan maitasuna erreprimitu egin ziguten, pelikularen zati hori laguna moztu ziguten. Paradisu zineman ikusiko gara, lehenku hau ametsak forjatzen diren. Badakizue, entzuleok, 9 minutu goizeko 11 izateko, eta hementxe naiz irratian bigarren kafean burura etorri zaita pixkatek idoia hautsi dizuet. Hankaz gora jarri. Bai, maite dut gigarritxo bat. Maite dut
pelikula bat oso ona denean, baina zuk zerbaitegatik bizitzen ez duzunean ikusi eta berandu ikusten duzunean. Eta niri gertatu zait hainbat pelikulekin, baina justu entzuten ari ginen Paradisu Zinema, Paradisu Zinema pelikularekin. Berandu iritsi zinen pelikula horretara esan egin Bai, zu. eta horretik bazenuen pelikula horren berri. Bai, noski, oso ezaguna delako, eta baina ez dakit badaude pelikula asko zeinen inguruan baduzun alako imaginario bat, iruditeria bat, musika igual ezagutzen duzu, aktoreak nor diren badakizu, pelikularen esan nahia edo, baina pelikula ez ikusi. Bai. Gustatzen da film askorekin. Niri gertatzen zait arrazoi txarrengatik. Hau da, astunegia egin zaidalako agian pelikula horren promozioa. Zaintzen bat urte pasa diren, baina nik adibidez Avatar, ez dut oraindik ikusi. Badakit Avatar zer den, badakit monigote urdinak direla, baina hainbeste egia da zela ustet lehenengo pelikula 3D gehi ez dakize, IMAX gehi ez dakize teknologia zuena, eta orduan pila bat saldu zuten, eta nik hainbesteko hainbesteko jartzuna izan zuen pelikulak astuna egin zitzaidala eta esan nuela ez dut ikusiko eta ez dut ikusi oraindik. Niretzat dira, respeto guztiarekin, Avatar eta horrelakoak, bidaia pelikulak. Alegia, autobus litera batean ikusteko moduko pelikulak. Nik alax ikusi nuen akordio orkestarekin, ez dakit Austriara edo Italiara edo Suitzara, nora bidean gindoa zen lehiaketaren batera jotzea eta norbaite jarri zuen, bueno, gaitzerdi. Bueno, Zinema Paradiso pixkat akordio giroan ere hor gustora, musika, ez dakize izan zitekeen, Bai, gainera nik Zinema Paradiso gerora berreskuratu nuen bigarren aldiz urte batzuk pasata duela, gutxi duela, 3-4 urte 5, eta, bueno, kontua da, ibili nintzela zine batean lanean, zine baten kudeaketan edo. Palomitak egiten? Ez zegoen palomitarik. Batzutan arratza pasatzen nuen palomita jasotzeko hori bai. Baina, eta han, Tolosako zineforumak oraindik urte hurren batean olako nostalgiatik 35 milimetrotako proiekzioak egin nahi zituenez, berreskuratu genuen proiekzionista ofizio hori, nire lagun eta lankide Juan Garoian Luzek lan hori egiten zuen betidanik, eta zelo puxkarekin juntatzen zituen zeluloide puxkak, eta konpondu eta antxe proiekzio makina guztia prestatu, ez da gizema rodillotatik txapa sartu, frogak egin ikusi da ondo dagoela, soinu banda, horti dator soinu banda izena, eskuinaldean proiekzioko gelako zaratatxo hori, usaina, eta arriskua, zeluloidea oso inflamablea da, eta horlako kontuak ez. Bueno, eta horren, behigarren aldiz ikusi nuen Zinema Paradisu, giro horretan pixkate, zine proiekzionista ofizioa, benetan ofizio bat zenean, ez diot inorri meriturik indunean, gaur egun pelikula digital bat, arago juri zauretek arri digute. Baina isilik egoteko esaten du. Bai, sartu da dia, sartu da dia. Isilik, esaten du isilik. Ui, ama... Sekretua da, baina aizu! Baina... Oraintxe ekarri digute, zuzenean hementxe bigarren kafeko laborategira, zera bat, jartzen du... Neretzako esan du, Tortilla se dice, jartzen du hor. Tortilla se dice? Zer gauza gertatzen diren saio honetan. Magia eta itxaron, magia gehiago oraindik. Zok ez dakizu, baina Zinema Paradisoko musika nino rota okerrez banago? Gaur bezalako egun batean hil zen, 1979 okerrez banago. Giovanni Rota Rinaldi, Nino Rota, eta hainbeste pelikuletako musika zoragarria konposatu zuela, bai, El Gato Pardo, The Good Fader, Otto Emezzo, edo aipatutakoa, Zinema Paradiso, eta justo momentu berean atetik sartu da. Ez dakit oparitxoa. Zerbait sartu da. Egia esan, zegoza da gure estudioa egotea horrela, hemen kalean dagoelako, gonbidatu askok esaten digute. Pentsatzen nuen, 5. solairua edo la izango zara, ze estudio batzuk egoten dira horrela, eraikinetan, eta guk kalean gaude, aizu urduri jarri naiz, aizu ze jatorrak gure lagunak eta entzule. Bai, gure entzule nekanek ekarri digu. Izena denuen esan naiz, berak esan du isilik egoteko. Ez, Maria Sun izan da igual. Maria Sun izan da. Ai, ama, bai, Maria Sun izenak ez dio pegatzen entzule horri egia zen. Gauza zuzendu behar dugu, Ennio Morricone gaurko egunez zendu zen, eta horrelako banda sonorak utzi zizkigun, baina Zinema Paradisorena Ennio Morriconerena da, ezta? Nino Rotak badauka bestiren bat. Bale, orduan elkar banatu zuten proiektua, ondo dago. Baizue, hementxe daukagu janaria, baina nik pelikula hori... Janaria da?
Itxura guztia dauka. Itxura guztia dauka. Eskurritu behar dugu. Horentxe, bueno, gero amabietan deskubritu beharko dugu. Baina, ez dakizu, badituzu horrelako pelikulak oso berandu deskubritu dituzuenak, nik adiez beste adibide bat. Zuk eta Gartxotun zain letonak, goiuri, santzen idaten, ikusi behar duzu Into the Wild. Into the Wild, bai. Eta Into the Wildekin nik egin nun, flipatu. Karo, eta guk egin genuen flipatu ikusi gabe zenuelako. Eta hemen izan zen, bigarren kafeko estudioan egun batean, ez dakit zergatik aipatu genuen pelikula hori eta zuke esan zenuen ez dut sekula ikusi eta Gartxot eta Goiuri geratu ziren, hau bete hortz. Edi Bederren kantuekin erotuta ibili izan du naiz urtetan, baina, eta banda sonora bentzun izan dut, baina pelikula nuen ikusi da. Eta bauzkazute gordetzen ari zareten pelikulak. Ni gordetzen ari naiz, Before Sunrise, antes del amanecer, antes del atardecer. Nik ikusita dauzkat. Pelikula horiek, gomendatu dizkidate, 1000 aldiz. Ikusi ditut fotogramak sare sozialetan askotan. Irakurri ditut pelikula horretako hausnarketaren batzuk, agian libururen batean topatu ditut. Badakit, noizbait, ikusiko ditu dela, eta asko gustatuko zaizkidala. Baina, ez dakit zergatik, oraindik ez ditut ikusi, eta hor dauzkat gordeta, noizbait, une perfektua iristeko zain, eta ez dakit une perfektu hori noiz izango den. Une perfektua da maite mindu berritan zaudenean. Bai, ez? Horrelako zerbait. Bai, dira, enuke hemen inor gaizkia bartzen, baina azukre dosia handiko pelikulak dira. Bai, bueno. Behar duzu zuk ere, nolabait, insulina kontrola izan gorputzean. Bai, hau da, harreman batengatik dolu baten bali bazode, agian hobetez ikusi. Bueno, gero hor badago teoria bat esaten duena, ez dakit, zaurian gatza botatzeak Gartxotek abesten duen bezala, ez? Lagundu egiten duela, negar egitea, Madalena baizinean horrelako pelikulat ikusten nesedegarria dela. Nik uste dut ez. Bale, orduan itxarango dut, maite, nola esan duzu? Maite mintzen hasi zarenean edo hasi berrietan. Maite minaren esparru kimikoan zaudenean. Oh, wow! Bale, maite minaren esparru kimikoan nagoenean. Zientifikoki, ez? Onartu da, maite minak baduela... Oxitofilma. Oxitofilma! Oa, ze ona! Kriston oxito izan da, Oxitofilma! Oxitocine. Eri Bederren Society kantu honekin urrengo segundak egingo ditugu, joan behar dugu azken ordukoari heltzea, baina beste egunen batean agian jarra dezakegu, horrela gordetako berandu ikusitako pelikula horiekin. Adiez nik Harry Potter ere oso berandu ikusi dut. Bueno, lotxagabea. Baina enau zoratu egia. Ja, ezin dudalako hemendik zure mikrofonoa itxi, bestela? Zergatik? Lotxagabe utxa zarelako Harry Potterren kontu honekin, eta june denari balin bada, aserretzen ariko da, zior naiz. Nik June Romatetek ala eskatuta eta esango nuke iaia behartuta ikusi dut Harry Potter. 3 urte beranduago, abioi zikin batean, deseroso. Abioi zikin batean, abioi hori garbi asko zegoen, horari nintzen nire arroz basmatia eta nire oi asko suzedario moduko bate jaten, ñampa, zu bai suzedan. Ogiari mantekila gazia jartzen, eta ardo botila txiki horietako batekin, ezin plano bea. Baina tira. Jarri beste bandiretza. Azken ordukoaren bila egingo dugu salto. Bilboko estudiotara, naizen Bilboko estudiotara goaz, bertan daukagu eta Itxaso Leon lankide. Itxaso egunon. Segundu bat, Itxaso, ez zaitu entzuten eta, emaidazu segundutxo bat. Have mercy on me. I hope you're not angry if I disagree. Society crazy indeed. I hope you're not lonely without me. Entzulioak egiton saiatuko gara komunikazioari berreskuratzen, hementxe naiz irratian bigarren kafean, bagoaz Laister azken ordukoaren bila. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. But don't be unkind.
don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. But there it is. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin eta 70an Emerson Lake and Palmer supertaldea sortu zuen. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzi zuen. Tragikoki, bere eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Orain bai. Goizeko 11:03 minutu ditugun honetan, saiatuko gara Itxaso Leonekin bat egiten, eta ea Itxaso egunon, aurrera. Ez du Itxaso behar bezala entzuten, saiatuko gara berreskuratzen konexio hau, eta beste 12:12 informazioaren ari jarraipena emango diogu. Aurrera egingo dugu eta hurrengo minutuetan saiatuko gara, azken orduko horri diezaiok egun, hementxe zuekin, bigarren kafean. Conscious mind, found myself to be so inclined. Why sleep in discontent? All the price of companionship. My shadow runs with me underneath the big white sun. My shadow comes with me as we leave it all. Tira, bagoaz orain bai Bilboko Estudio Zentraletara Antxe Itxaso Leon lankidearekin azken ordukoari heltzea. Itxaso, egunon? Berretxe egin duela Pablo Llarenaren erabakia, Carles Puigdemont presidente ohiari eta Toni Komin eta Luis Puig kontseilari ohiei egotzitako bidegabeko eralgitze delituari amnistia ez aplikatzearen erabakia alegia. Auzitegi gorenak babestu egin du Prozes delakoaren Kataluniar politikari bultzatzaileen aurkako auziaren epai instruktoreak hartutako erabakia. Vicente Magro, Eduardo de Porres eta Susana Pola magistratuek ezetxe egin dituzte defentsek aurkeztutako apelazio errekurtsoak, uste baitute Llarenaren erabakiak ez duela legegilearen borondatea urratzen salaren informazio oharrean jasotzen denez. Joan den uztailean magistratuak errefusatu egin zuen amnistia legea Puigdemont, Komin eta Puigen bidegabeko eralgitze delituari aplikatzea. Defentsek errekurritu egin zuten erreforman hartutako erabakia, baina epaileak bere jarrera berretsi zuen 2 hilabete geroago irailean. Eta azkenik beste errekurtso bat aurkeztu zuten eta uztailaren 10 bista publiko batean defendatu zuten. Bista hartan auzitegi goreneko fiskalorde Ángel Sánchez Conde baliabide horiek baiestearen alde agertu zen, Llarenak akusazioa asmatu zuela iritzita izan ere, esan zuen auzipetuek 2017ko urriaren bateko legez kanpoko erreferendumaren antolaketa altxor publikoari kargatu ziotenean aberastasun pertsonala izan zutela. Orain
esandakoa, Jarenaren erabakia berreti egin duela Gorenak. Hau momentuz aipatzeko genuena, badakizue beranduago edatuko dugula informazioa 12etan Naiz Irratian. Eskerrik asko Itxaso Leon, hortxe informazioaren azken ordukoa, eta esan da bezala 12etan, informazio gehiago emango dizu hementxe Naiz Irratian. Bagoaz bien bitartean aurrera, bigarren kafeari geratzen zaion, apar giro horretan, edo bigarren kafeak gozatzeko duen, azken kolpearekin. Oraindik kolpe majo xamarra daukagu aurretik zuekin elkar banatzeko. Momentu horretan egindu azalera minak, atzaparrak hiltzatu ditu arrakala bat zabaltzeko. Arrakala horren aldi banatan, apatxi bana sartu, eta ertzerantz eramanez, zabaldu egindu emakume gorputz hori, erdi-erditik. Alaina Agirre, Karena, 2021. Aserrenago, hau dena isilpean gorde zenutenokin, isilarazi zintuztetenekin. Bularre zurraren ondoan utxartze zabalxeagoa nuke aurrez aditzerik izan banu. Akaso, ez litzateke eztarrirainokoa zikinaren ubera. Konpultsiboki bilatzen ditut orain diburuak, podcastak, filmak, ahotsak, sorbaldak, ispioak, zubiak, asmatzeko nola eman forma, lokatzoni, nola egin ahoskagarri. Anela Baka, 2024. Azal zurian lausenka. Jaiotza inguruko eriotza haurdunaldiko 22. astetik haurtxoaren bizitzako lehen egunetara bitartean gertatu daiteke. Gertatzen da. Eta hala ere, tabua da. Ez da aipatzen, eta ez dugu galdetzen minik ez egiteko. Baina hitz egin behar da, prestatuta egoteko. Ez daki, behin ura egon zela bizirik. Beste norbaiten lastanen eiztari, ibili zelarek ez daki. Erantzun batzuk bi norabideetan egiten dute min. Emandakoan eta jasotakoan. Alaina Agirre. Ilusioz itxaroten zenuen seme edo alaba baten eriotzak eragindako oinaze sakona ez da eramangarriagoa, ezkutatzen bada eta horretaz hitz egiten ez bada. Aitzitik, adituek diote isiltasuna usteak gurasoei dolua igarotzen laguntzen diela. Ez dut uste ginditzen denik, aztu ere ez. Ez dela azten esango nizuke, integratu egiten da, gorputzean, memorian bizitzan. Razoizko bihotz bat odoli xurian. Pasa dituzulako hilabete luzeak aurra sabelean, ospatu dituzulako prediktoreko 2 marrak. Poza eta ikara elkariren txinaiaz, bi itzalilun logelako sabaian. Amaiari deituko diot. Ez esan inorri, goizegi da oraindik ezer ospatzeko. Bizitzaren iturriren Igaro dira asteak hasi zara ingurukoi kontatzen. Laister kontatu gabe ere nabarituko zaizu. Zorionduko zaituzte eta zorionduko zara. Pertsona bat sortzen ari zara zure barnean. Izena jarriko diozu, prestatuko duzu etxea eta erdituko zara. Zuk zeuk, baino gehiago daki, zure minak zutaz. Nazatela zure begiak nire sudurraren gainetik. Bizitzak iesi egin dio, zure aurra hil eginda. Eta zuk, ama berriek bizirik dauden umeekin egiten dutena egin nahi duzu. Lasaituko zintuzte haurtxo horrekin egon alizateak, nahi izan ez gero argazkiak egiteak, bere aztarnak hartzeak oroimenezko kuadro bat egiteko, besarkatu alizateak, zure bularrean jartzeak, muxuak emateak, baina ezin duzu. Ez behintzat Euskal Herrian. Desberdina litzake Ingalaterran bazeunde. Han kadelkot deituriko sistema bat daukate, euskeraz besarkaden sehaska.
Aur bat galdu ondoren, guraso batzuek aurra ospitaletik etxera eramatea erabakitzen dute hileta baino lehen. Hango legediaren arabera, guraso guztiei aukera eman bertzaie umearen gorpua etxera emateko. Noski hau ez da familia guztientzat aukera egokiena, baina batzuentzat sekulako lasaitasuna ematen omen du. Aurra etxera eramateak aukera ematen die denbora pasatzeko aurrarekin modu pribatuan eta ingurune kontsolagarri edo familiar batean. Onuren artean adituek eta amek hauxe diote. Klinikatik urrun egon eta bakoitzaren etxeko pribatutasunean agur esateko aukera izatea. Aurra, neba arrebei, familia, lengusu, izeba osaba, aitona monei eta lagunen aurrean aurkezteko aukera izatea. Edo besterik gabe ume hori zaintzen ari zarelaren sentsazioa dukitzea. Baina nola egiten dute hau Ingalaterran, azken finean aipatu dugu, gorpu bada, hilotz bada, kadelkat horien bitartez, besarka da sehaska horien bitartez. Kadelkot izeneko gauza hauek ozteko gaiuak dira, harinak dira, eramangarriak dira eta antzadenez bateragarriak edo zein ohe edo oateilarekin. Kontua da kadelkot sistemak ozte ontzi estandar bat duela, aur batek gainean jarriko lukeena eta orduan horrela aurraren temperatura mantentzen da hotzago, baina ez da inoiz gehiegi oztuko. Eta horrela luzatu egin daiteke aur horrekin pasa dezakezun denbora. Askotan ospitaleko langile taldeak emango dizu kadelkot bat, zuk zure aurra etxean edukitzeko, eta ospitalean ez badaude, agian hileta zuzendariek, hau da tanatorioetan ere, bereiek edukitzen dituzte, eta horrela utzi edo alokatu egiten dituzte, zuk etxean edukitzeko. Estatu espainolean badaude, batzuk, baina hau ez da bat ere ohikoa, legeak ere ez du argi uzten, han Ingalaterran uzten duen bezala, baina besadarkaen sehaska asmatu zuten horretarako eta errepiketu nahi dut, ez dela familia guztientzat aukera egokiena, baina bai batzuentzat eta dolua eramateko modu asko daude, hori hau kontatu duguna dolurako modu bat da, besterik ez, mila egon daitezken bezala, baina kontatu egin nahi genizuen interesgarria iruditu zaigulako eta Alaine Agirre eta Ane Labakaren hitzak elkarbanatzeko aukera ematen zigulako. Eskerrik asko Goiuri Zeizarandia, agurtuko dugu Mai Gorostiaga Posto datorren astera arte, baina lasai aurrera goaz, 3 lujuzko gonbidatu izango ditugu eta segituan hemen gurekin bigarren kafean. Naiz irratian, bigarren kafea. Esaldi bat, mugak gizakiak sorturiko marra ikusezinak dira. Eta badoa kamera egan egiten. Ura, ibaia, zuaitzak, etxeren bat, egun grisa, autoak, errepidea. 2 minutu eta 40 segundu egan, irla batera iritsi arte. 2 minutu eta 40 segundu, uskeria bat, bidasoak gurutzatzen duten askok jaioterritik sorterri berri baten bile egiten duten bidaia luzearekin alderatuz. Bidasoa delako ikusi ditugun ura, ibaia, zuaitza, etxea, egun grisa, autoa eta errepidea. Baina izan zitekeen beste edozein leku. Eta izan zitekeen beste edozein pertsona. Zenbat pertsonak gurutzatzen duten muga. Edozein izan zitekeen dio Faisaien Irla pelikulako pertsonaia batek. Edozein horrek izena du ordea.
Laida eta Sanbu, bertako bikote bat, irlaren aurrean paseatzen ari dira. Bat-batean, bi pertsona ikusten dituzte, ibaia igerian zeharkatzen, beste aldera iristen saiatzeko. Egun batzuk berondoago, ilotz bat agertuko da uartearen subironotasun trukeunean. Nor arduratzen da? Eta gu, arduratzen algara? Faisaien irla pelikula zuzendu du Asier Urbietak eta guk tarte bat eskiniko diogu berari, pelikulari eta protagonistei, Jon Elazpior eta Sanbu Diabi. Egunon? Egunon. Egunon iruroi. Lehenengo galdera, agian izango da elkarrizketako potoloena, horrela, hasteko xoabe. Mundua ez da egun batetik bestera aldatzen, baina aldatzen da? Hombre, pixkat aldatzen da beti ez, egiten dugun gure ekintza orok aldatzen du zerbait beti. Baina hor dago beti koska ez, individuotik gauzak egin ala kolektibotik, edo individuotik gauzak egiteak baute duen zentzurik ala ez. Eta nik uste, Asier, zuk agian garbiago esango ezu, baina gure erantzuna dela baietz ez. Hori pentsatu nahi dugu behintzat, bestela ez genuke zer egingo ez. Bai, nik uste beti dagoela aldatzeko aukera eta egiten dugun guztiak eragin bat daukala etorkizunean, eta horregatik egiten duguna. Bale, galdera potoloena eginda, orain egingo dut elkarrizketako galdera tuntunena. Ola pixkat orekatzeko, Kasualitatea da Sanburen pertsonaiak Sanbu izena dukitza eta Erika Olaizonarenak Erika? Edo ez da kasualitatea? Ez da kasualitatea. Sanbu hau zuritu gazte zaizu erantzutea. Egia esan, Asiertan ezautzak inan jalendikan, eta, Asierrek esan zin bere garaian zerbezek ala pentsatuta, aurrea begira, eta pixkanaka bengatu ginean, eta nire bizitzaren inguruan pixkat galdetu zin, nik kontatu nion, pixkat, zertan Euskaldun beltzi izati hemen jaiotakoa, nola ezin itzan, da jendeak nola ikusten hauen eta hola, eta pixkat nik usten Sanbu pertsonaia hortikan sortu zala. Bai. Eta orain, galdera, hola pixka bat bitxia. Ze pixu du Gari Garaialdek historia honetan? Pixu desente dauka. Gehien bat hori pertsonei bat dagolako beregan inspiratuta, ez Gari Garaialde pertsonan, baizik eta gehiago bere lanbidean, eta berak egiten duen lanean, eta bestalde Gari ere izan zen dokumentazio iturri oso garrantzitsua guretzako. Nik hori bere argazkiak ezagutzen dituen, eta berak 6 edo 7 urte eman ditu Bidasoa ibaian gertatzen ari den emergentzia humanitarioa argazkitan isladatzen, eta inspirazio iturri handia izan zen bere lana, eta hortik tiraka ezagutu nuen, eta kontatu zidan bere begiekin ikusitakoa, eta historio asko erabili genituen gidoia idazteko. Donostiako zinemaldiaren giroan Bidasoa dokumentalaren aritu ginen, Garirekin hizketan, eta Bidasoako gatazkaren inguruan, eta pentsatzen dut galdera osoiko izan dela, Asier, nola konektatzen duzunzuk historio honekin, baina kaso galdera kontrakoa da ez, nola bizi gaitezken askotan Bidasoan gertatzen dena nahiko urrun bizitzen, nahiko urrun ikusten. Hala da, bai, atentzioa ditzen dut, egia esan pelikula egin ondoren, eta elkarrizketak, eta hausnartu ondoren aurrekoan Garirekin hitz egiten genuen, azkenean komunikabidek kontatu dutela zer gertatzen den, ez dutela kontatu nahi, baina badirudi ez dela iristen, ez? Naiz eta behatzi hildako hil diren, eta prentsak isladatu duen hori, nolabait ez da iristen. Egia da, guztio 2021 batean hasi zen, esan edete hildakoena, ez? Asko zaurretikoa da gatazka, eta ordutik ona, Amets Arzaiuzek idatzi zuen liburua, Minan, orain antzerki obra egiten ari dira, Sanbu dela protagonista, Fermin Muguruzak egin zuen dokumentala, guk egin dugu pelikula, esan ere, gutxina, behintzat artetik edo jendeari da gerturatzen historiontara, eta agian beste modu batera saiatzen historia hau kontatzen, ez? Ezain notza
komunikabidek egiten duten bezala, baizik eta zerbait emozionalagoa, eta espero dugu denon artean, gutxina jendea ohartaraztea, gertatzen ari dena, eta zerbait pixka bat aldatzen den. Bada plano bat, sekuentzia bat, pelikulari ireki eramaten diona, nun Euskal Herritar asko senti daitezken galduta. Ikusi dronaren edo airezko zenital hortatik zerbait, eta ez jakin non dagoen eta zer den. Eta iruditu edan, pelikulak hortxe azaltzen duela pixkat krisi migratorio guztia. Hor dago, gurea da, bidasoa gurea da, defendatzen dugu, ez? Beharko eluken muga hori bezala, baina askotan ezagutu ere ez dugu ezagutzen, ez? Eta hasierako sekuentzia horrek eman zian kriston impactua. Ostras, nun gaude, eta deskubritzen joan, ostras, hemen gaude, ez? Guretzako ere ala izan zen, Osea, guk argi genuen, plano horrekin erekin nahi genuela pelikula, nolabait hasieran esaten den hori, ez? Mugak gizakiak sorturiko fikzio bat dira, eta ibai hori, muga bat da, ibaiaren bi ertzetara, bi lurralde daudelako, ez? Baina gero gizakiak sortu du muga bat bertan, eta oso gauza tragikoak, kontsekuentzia tragikoak dauzka horrek. Eta hori, plano hori egin nahi nuen, baina inoiz nuen ikusi bidasoa ibaia bertatik, ez? Ez da nik ere, pelikula ikusi arte. Eta giala azten denean ezakizula nuntzauden, ez? Bai, grabatu genuen egunean marea biziak zeuden, eta beste bi irla daude, ez dago bakarrik faisaien irla, beste bi irla txiki daude, eta ureztatuta daude, eta bai, nik hasieran esaten nuen izan zitekeen, ez dakit, Vietnam edo batek daki, ez? Zer, bai, beste modu batera ikusten dugu gure ibaia. Gaur beste zerbait pelikulan, gauz asko daude, ez atentzio ematen dutenak, baina Sanbu, zure pertsonaiak, Sanbuk eta Laidak badute elkarren arteko inkomunikazio bat, ez edo badago zerbait zeinari ez dioten heldu nahi momentu askotan, eta hor ere badago, ez, krisi migratorioaren zerbait hor daukaguna, baina, ostras, aurrez aurre heltzea koste egiten zaiguna. Bai, egia esan, Sanburi berez pertsonalki gauz asko gertatzen zioenak hor barruan igual ez dira kontatzen, baina bai, adibidez, istripu hori ikusitako pixkat ikusten da, ez? Azkenean, Laida eta Samuel arteko erlazioa nola juten dan pixkat bera iten, ez? Eta gero, Samuk badu zerbait, ez dakela, nik uste dala pixkat, ez dakena nola aurre egin, ez? Eta nik uste pixkat inkomunikazio hori Laidarekin hortikan sortzen dala, ez? Bai, ez dakit. Bada pelikulako autu interesgarrienetakoa ez kontatzea zer gertatu zaion, hasiera batean Sanburi, ez? Bueno, bintzat evidenteki ez kontatzea, ez? Ikusleak intuitu ditzake gauzak, baina... Bai, horietzan errexea izan, guk argi genuen Andonik eta biok gidoietik, baina bai, jende askok esaten zigun, ze gertatzen zaio Sanburi, zergatik ezabotatzen. Guk sortu genuen biografia bat elkarrekin, hiruen artean, eta bagenituen gure ideiak, baina bai, nik uste interesgarria zela ez jakitea. Zatik egia da ere, batzutan olako egoeratan, batean topatzen duzu zerbait, eta ezakizu nola erreakzionatuko duzun, ez? Inkonstienteak lan handia egiten du, eta agian Sanbuk bota nahiko luke, baina ez da bota. Eta gero erru hori dauka, eta pelikula guztian zehar, bere burua ulertzen saiatzen da ere, ez? Bueno, eta uste dut ikusleari ere, ikusleare kokatzen duela autu batean, ez? Momentu honetan, ikusleak, nik bintzat amorrua sentitzen du, ez? Edo bintzat ezin egon bat, ez? Ze gertatzen da hemen? Eta pixka galdero horrek mugitzen du gero pelikula, bera, ez? Ne ustez pelikula daukan gauza interesgarrienetako bat hori da, ez? Zuzenean apelatzen dula ikuslea esatera. Zein zera, zeinekin, ze personairekin empatizatzen duzu, ez? Hain argi ematen dira bi posturak, eta batzuk gehiago empatizatuko dute batekin, eta gehiago beste batzuk, bestearekin, ez? Eta hori da interesgarria, ez? Azkenan direla, bizitzan bertan ditugun eukitzak egun pozizioiek, eta aldi berean ez direna kontraesankorrak ere, ez? Eta azkenean bukaren, spoilerik egin gabe, baina azkenean bi pertsonaia hauen ikuspuntuarekin ere emate zaiola soluzio bat gaiari, ez? Ez dela batak egiten duena edo bestak egiten duena, baizik eta biok elkarrekin egin dezaketena azkenean, ez? Eta nire ustez hori bada dei bat nolabait
hori, kolektiboan egiteari eta hori da polita. Gozen ikusi eta entzutera pelikularen zatitxo bat. Hori berria da. Niretza dena berria gira. Ez paperak eskatu. Ez. Monsieur. Bonsoir. Bonsoir. Vous allez où? Chez nous, on habite à Hondaï. Les papiers, s'il vous plaît. Moi aussi, je le sais. Vous voulez pas les voir? Momentu honetan ere buruti pasatzen. Lagunduko diogu entzuleari, hemen frantsesezari dira, poliziarekin, dokumentazio eskatzen diote pertsonaietako bati, Samburi, eta Samburekin doa, Laida, Jon Elazpiurrek gorpuzten duen pertsonaia. Eta Jon Elazpiurren pertsonaiak Laidak esaten dio, nik ere dokumentazioa daukat, nahi duzu, eta momentu horretan ipintxatzunen, hau da Laida, eta da Jon Elazpiur. Jarrera horrek pegatzen dizu, hainbeste, hain zu. A ber, argi dago, lehen, Asierrek esan duen moduan Sambuk egiten du, eta Sambu da, bere biografiako gauzak daudelako, Erika da. Bueno, Asierrek beti esaten du nolabait personaio ontarako, energia aldetik, zegoela zerbait nerea horren kajatze ziona. Nik uste ikusi daitekela ere aurretik egin ditudan beste personai gehienetan ere badagoela energia horren zerbait. Ez dut esango ez daukadala autoridadearen aurkako nolabaiteko zerbait, hori realitate bada. Ez, bai, eta frustrazioa eta injustizian aurrean zerbait egin behar hori. Eta noski duela nigandik asko, baina gero eske Laida bere izatea ere oso erresa zen, ze askotan kontatu egon bezala, mugan bertan lan egiten egotean ikusten genuen egunero errealitate hori, eske azkenean zueren papatzen zoaz, eta eske ja Laida eta Jone ziren fusio bat. Osea, oso erresa egin zitzaidan Laida izatea. Ze pelikula grabatzen ari zinetela irakurri dugu, ikusi izan dutela gauean jendea zerkatu nahian, eta Sambu zaut zuri ere paperak momenturen batean eskatu zizkizutela. Paperak eskatu ez, baina bai gatu ziaten, grabatzen egin jala. Bai, eta egia esan, nein ez eskatu gora papelak, ez? Eta bai zantzan pixkat netzatorak izton kolpia, ez? Ez dut hostia. Eta, justu grabatzen egin da, nire frantzesakin aldun bezala espliakatzen egon, ez? Grabatzen egia, ez duten ulertzen, eta pixkat harritu zin, ez? Hau benetan gertatu ziten da, ez? Zenik adiez, errealitate hori nik nun bat ezagutzen. Enun ikusi eta enun ezagutzen, hori muga hortan zigertatzen zen, eta orduan izan zen pixkat, joia bezala ere bai, ez dakit. Pentsatu zen momenturen batean dokumentala egitea pelikula egin beharrean? Fikzioa egin beharrean? Fikzio, errealetik dena duen fikzio bat egin beharrean? Egia esan, egontza momentu bat ekoizleekin esaten zutela batera, making of antzeko bat egin genezakela, eta historia guzti hauek kontatu, eta oso interesgarria izango litzateke, zergatik egia da Samburena gertatu zen, eta gero gure begiekin ikusi genuen jende asko muga zeharkatzen, eta gauza asko gertatu ziren esan eta realitatea eta fikzioa askotan nahastu ziren. Eta nik uste oso interesgarria izango litzatekela guzti hori grabatuta ongo balitz, baina hainbeste lan genuen fikzioarekin ezinezkoa izan zela bia batea egitea. Fikzio eta realitatea hainbeste nazten dire gure gizartean Googleri galdetzen badiozu noiz estrenatu zen Faisan Indrela esaten dizula, apiriaren 25ean estrenatu zela. Inteligentzia artifizialak dio zineetan estrenatu zela iraganean, apilaren 25ean. Zinetako estreno hori iritsiko da, eta hori itzen dugu bortaz, baina fikzio eta dokumentalaren giro honetan esango nuke badagola zerbait berezia, eta da giza eskubideen jaialdira eramatea oso giza eskubide giroan dagoen fikzio bat, ez akaso askoz ohikoa da publikoarentzat krisi migratorioa dokumental formatuan ezagutzea, eta uste dut hori ere ikusi dut jendeak eskertu duela, fikzio bat plazaratzea giza eskubide jaialdi batean, eta fikzio batek heltzea lepotik pixka bat gai honi, ez dakite hori ere eskertu dizuetan, iritsi zaizuen, baina niri bintzat iritsi zait, eskertu dela pixka dokumentaletik urrundu eta fikzio batera eramatea hau. Bai, eskertu digute, egia da, Fermin Muguruzak dokumentala egin duela, guk egia zan hasieratik planteatu genuen fikzio bat bezala, gehien bat nahi genuelako emozionalki ikuslea jipoitu edo ikuslea ikutu gai honen inguruan refleksio bat sustatzeko edo
Eta egia da ez dagoela tokio berik pelikula etxean aurkezteko giza eskubideen jaialdia baino. Eta bai, hori guk fikziotik hasieratik jo genuen, bai, argi eduki genuen hori bai. Aktore bezala erronka handia suposatzen du horrelako fikzio bati heltzeak hain jurisdikzioan bezala, hain errealitatetik duen pertsonaiek momentu batean zuen ganako ere empatia handia sor dezakete, edo zuek pertsonaiarekiko ere ez asko sartu, eta hor badaude interpretatiboki erronka bereziak horrelako lan batean? Bai, noski. Bai, eta konpromisoa handia da. Eta lan on bat egin nahi izate hori, jendea ondo islatzea, azkenean borroka hontan edo, kausa hontan jende pila bat ari da lanean, bolondrez pila bat dago, harrera sarea, eta barrez, eta gainera dela errealitate bat, herri konkretu batean gertatzen dena, Irune, bertako biztanleek oso ondo ezagutzen dutena, horren noski hori guztia ondo isladatzea, eta personaia real bat egitea, karo ze, laida pila bat daude. Eta Tania ere hainbat daude, ez, eta bai, horre, beldurrak eta duda asko sortzen dira, rodajean zehar nekasi herri askotan zaten nion, baina lortuko dugu empatizatzea publikoak laidarekin. Ze personaiak ere badu zerbait alde beran oso egoskorra, hotza dena, momentu batzutan inkluso egoista, ez, justizia egin nahi hortan ez du justizia egiten bere bikotearekin eta bere inguruan maite duen jendearekin, ez, eta ostien ere ez da oso garrantzitsua zen publikoak bai ulertzea hau, eta badirudi zerbait ere baduela, ez gero asko landu genuen hauskortasuna, laidak euki ezakien beste xamurtasuna ere nola bait, kontrapunto bezala ere, ez, euki behar du. Eta bai, beti daude beldurrak. Eske, nik esan beharra daukate Joneren alde, pertsonaia beretzako idatzi genuela, gidoian dagoen pertsona energiko hori, akzioduna, hori transmititzen zidalako Jonek, baina gero ezagutu dut oso pertsona humanoa, hori euskorra, eskuzabala, eta nik uste Jonek hori eman diola pertsonaiari, ez? Zergatik badauka ez da erresa empatizatzen pertsonai horrekin, baina Jonek lortu du, ez? Ematea gizatasun hori, eta nik uste nik pelikula egiten nuen bitartean ezagutu dut Jone, eta harritu nau ezelako bakarrik transmititzen duen energia ezinbesteko hori, ez? Gauza askoz gehiago dauzka. Barkatuko Juri. Ez, esan barruen, ez dakiten energia hori den edo pertsonaiaren konplexutasuna, baina nik ikusle bezala niri ez zait hain zaila iruditu empatizatzea laidarekin. Biok aipatu dezu, zaila dela empatizatzea berarekin, ez zait hain zaila ez igual, naiz eta kontrasan batzuk ikusten dituzun, ez? Edo badagoen salbatzaile zuriaren, edo ez da egite olako jarrera postraumatiko bat, eta zok zure buruari igual ikusten duzulako horrez. Deno egokitu zaigu injustizia baten aurrean oso epe motzeko eta oso begirada motzeko soluzioak eman nahi izatea. Eta uste dut pertsonaiari hori gertatzen zaiola, harrera sarea aipatu duzuzuk Jone, eta hor badago harrera sarearen aldetik, eta itziar ituño korpuzten duen pertsonaia horretan, gazte, suabe. Bai, nirezatere horregatik izan da garrantzitsua gaztetasun hori ematea personaiari. Nire erronketako bat bazen, hauskortasun hori ematea eta baita ere gaztetasuna, hainbat urte jeistea. Eta ez dira gehiagi, nik ditudanari 5-6 bat jeitxe izkiot, edo saiatu naiz. Baina horregatik nik uste ere erraixa dela empatizatzea, denok euki dugu gaztetan, ez, justizia sentimendu hori, eta zerbait momentuan instantaneoki egin behar hori, eta laidaren kasuan da, bizitzan etortzen zaion lehenengo zartateko handia, ez? Errealitate hola zartateko handi bat, injustizia handi baten aurrean, eta horren aurrean impotentzia inbesterakoa da, hor murgiltzen dela, ez? Eta nik uste gaztetan denoi gertatu zaigula gairen batekin, justizia zea hori, ez? Ez du atzmarkari. Nola? Enbeste denbora uretan ezabatu egiten zaizkie. Ezagutzen duzu Faiseien Irlaren historioa? Urte erdian espainola dela eta beste erdian frantsesa, ez? Munduko kondominiorik txikiena da. Eta Omarren gorpua justu botere aldaketan azaldu da, egoera komplikatuz. Zergatik? Baina ez duelako hildakoaren ardura hartu nahi. Eta orain, epaile batek erabaki beharko du estatu frantsesean edo espainolean azaldu den. Hemen badago, bizi tramatxo bat,
zeinarik gabe, akaso pelikulak funtzionalezaken, baina pelikulan horrelako oinarri bat sustrai bat ere ematen duena, eta da, gurean dugun Faisanen Irlaren egoera administratibo eta politiko xelebre hori, ez, Asier? Barkatu, mikroa. Era bat, bai, nik uste, hori, Faisanen Irla azkenean toki erreal bada, eta hori munduko kondominiorik txikiena, urte erdiz espainola, urte erdiz frantsesa, guretzako euskalduna, urte osoan, gainera lur zati nimino bada, ez dago faisairik, eta nolabait bazen pelikularen metafora bat edo, ez? Mugez ari garela zein toki absurdagoa Faisaien Irla baino, ez? Sambu, aritu gara pixkat erronka hoietaz aktore bezala pertsonaiekin empatizatu edo pertsonaiekin bat egitearen horretan. Zenbat sentitzen duzu, duela lehen aipatu dugu, ez? Jonetaz baduela lairak, zenbat duzuretzat Sambu pertsonaiak? Sambu aktoretik? Niretzat gauz asko badazka. Egia esan nik pelikulan urte batzuk bai jonitun. Eta hori ere erronko handia izan zen, ez dakit, askoz ezarragoa, beste temple batekin, baina bai pelikulako Sambuk eta nik neuk dakagun hori bai bada gauzak kontatzeko zeltasun hori, ez? Gauza kontatzeko zeltasun hori, hemen jaiota gero, hemengo jendeak eta nola ikusten nagoen ni, eta ez, mitu, pelikulan adibidez, Iñaki, ez, bromita horiek eta itizkate, nire bizitza errailean ere bai, olako gauzak eta olako komentarioak ere iten diate, eta orduan, nik usteet nahiko gauza badazko laola nahiko antzeko, eta, netzat erronkek ondien izan zen, urte batzuk iotzia, eta gero, nik sentitu nuen, genekala pixka responsabilidade hori, benetan muga hortan gertatzen zana salatzia, ez? Azkenean nik ere nuen ezagutzen ze gertatzen zen. Eta nik askotan esaten nuen, imaginatu nire eta Espainia estatuan edo Euskal Herrian gehatu baino, frantzera jun nahi izatia. Eta ez, olako egora pasa izana, ez? Azkenean ez dakit niretzat nik errealitate hori ikusi nirean izan zen pixkat zenbat jende dagoen frantzira iritsi nahian, ez dakitu zenbat denbora pasatu duen Afrikatikan ona etortzeko eta gaina gero hemen beste muga bat edo, ez? Aurkitzen du eta errealitate hori ezagutzi ere bai eta kontaraztia niretzat pixkat responsabilidade bat edo presio bat ere izan zen, ez dakit. Aipatu duzu badagoela, horre urte batzuk irabazi behar hori, badago Sambu pertsonaiean, ez dakit, temple handia, ez? Eta horrek behartzen du ere interpretatiboki askotan hitz oso gutxirekin, testu gutxirekin, parlamento gutxirekin gauza asko esatea. Pentsatzen hori izan dela beste erronketako bat, ez? Pertsonaia zure ganatu, desan, hemen hitzetan defendatuko ez dudana, gorputzez defendatu behar dut. Claro, gorputzez, isiltasunak ere asko badaude, ez dakit begiradak, eta parte horretekan pixka zaila izan zen, ez? Gauzak ere nola kontatu, ez? Hitz gutxitan edo hitzik izan gabe. Eta, nik asko disfrutatu nun, ze laguntza asko ukin nun, Jonekin, da Xerrekin, eta gero, Txabeta laguntzen nuntzen pixkat pertsonai hori aurkitu nahian. Eta, erronka hondi hortan nik usteet lortu genula, ez? Emaitz hori lortzia. Esan berra dago, nik usteet hor kriston lan aintzen nula, ze batez ere, dituzula zer ikusiak Sambu personaiarekin, baino, gero Sambu kriston energia desberdina eta pelikulako Samburekin. Sambu personaia realak dauka kriston energia, kriston alaitasuna, da superespresiboa. Hori izan zen deskurrimentu bat, pelikula iten hasi ginean ez ginean hainbeste ezagutzen, eta igual kontenitua zan, baina gero, energia maila bat erraldoia, horren, intentzio lan naundia da horre, ez asko lortu zen nula hori. Badago momentu bat, Sambu pertsonaiak eta Nasimek, momentu batean aurkezten dituzte, eta konversazio bat dutela elkarrekin. Hemen uste dut, akaso ikuslegoaren inguruan, gauzak ez erromantizatzea aldera, aipatu behar dugula, badagoela fikzio bat hizkuntzaren autuan, eta bi pertsonai hoien arteko hizkuntza, eta zuk ezagutu zenezakin hizkuntzarekin, eta badirudi hor, ez badagoela momentu bat, nun, bi pertsona hauek, bi etorkin hauek, hizkuntza bera dakite. Hori gidoiaren
erabaki bat izan da, eta zuri hizkuntza bat ikastera behartu zintuena. Bueno, gutxi edo bintzat hiru batzuk ikastera, ezta? Bai, hori hasieran pentsatu genuen, nire amezkuntza berez da mandingo, ez? Eta, hasieran pentsatu genuen, mandingo zitia, baina, Ibrahima sautu genunean, behan malikoa da, eta behak intzitezun banbaran, eta gero, azkenengo momentu hortan, ez dakit, jan ez ondo gogoratzen, baina aldatu genuen, banbara itzitea. Eta orduan, Ibrahimakin batea prestatu genituen para bat esaldi, eta, ikasi nituen, eta antxe botan nituen. Zuzendariaren eta gidoilarien erabaki izan zen hori, baina arnaz asko hartzen du pelikulak, ikusleak bintzat arnaz asko hartzen du momentu horretan. Bai, nik uste baietz. Nik uste pelikulako une derrenetarikoak nik uste direla Nasin eta Sambu elkartzen direnean, ez? Eta bere lagunak, eta hor sortzen den beraien benetako energia. Nik uste Samburen energia badago dantza bat, ez dugula gehiagi kontatuko, ez? Baina hori da bere benetako energia. Hori nahiko, grabatu genuen nahiko modu soltean. Osa, ez zuten basan genien, beraiek sekuentzia nola egingo luketen, eta nahiko dokumental moduan grabatu genuen, eta egia da ezagutzen dugula orain Sambu fikziozko pertsonaian bere beste kapa bat, ez? Ordura arte oso tipo isila, ez du apenas kontatzen zer gertatzen zaion, eta hor bat batean ereki egiten da, ez? Eta ikusten dugu beste pertsona alaiago bat, dantza egiten dakiena, beste pertsonaiekin kriston komunikazioa habilidad daukana, esan oso polita izan zen rodajean aktore desberdinak zeudenez, Ibrahima Malikoa, Rodoni Bolikostakoa, bera Senegaleko jatorri duena, zegoen beste pertsonai bat errezuak eta imanaren pertsonai egiten dituena, eta ensaiotan ari ginela, bakoitzak bere biografia kontatu zuen, ez? Sambuk berea, Jonik berea, eta pertsonaia hauek beraiena, eta horre egontzan zerbait pelikulatik arago doana, guk pertsona bezala, bai Jonek eta bai nik gauza asko ikasi genituen, ezagutzen ez genituenak. Aipatzen ari zaren errezu momentu horietan, eta hainbat migrantek bizi duten euren intimitate giroan pelikulan, ezagit badirudi bi mundu bezala daudela, badaude bi mundu, baina uste dute bisualki ere bilatu duzula, ez? Bi mundu horiek irudikatzea, ez? Ezagit, Jon-eren mundu hori, Mosku, Irun, Muga, eta bestalde, pixkate iskutuan dauden, eta euren artean pixkate ematen duten migranten arteko mundua. Negi sentsazio hori eman dio, ez dakit zuzendari bezala bilatua izan den, edo egoerak berak eraman duen bisualki hortara. Egia esan bilatua izan da, eta pelikulak bazuen erronka bat, lehenoari ginela dokumentala eta fikzioa, guk argi genuela fikzioa dela, nolabait bilatzen genuela errealismo bat, ez da gehiago sekuentzia horietan, ez dena izatea oso naturala, ez egotea artifiziorik, eta sekuentzia guzti horietan argi eta garbi jotze genuen oso plano simpleak egitera, ez egotea mugimendurik edo kamera eskuan erabiltzea, dena oso modu naturalean egitea, baina era berean ere irudiak pixu bat eukizezala, pixu estetiko bat, eta etzan erresa. Egia san hortan asko lagundu zuen Pau Castejon argazki zuzendariak. Restauraron la isla de los Faisanes, Isabel II, reina de las Españas. Inigo esan du Sambuta Nasim ezagutzen direnean ikusleak arnaz hartzen duela, baino ikusleak arnazak galtzen du edo arnaz estuka geratzen da, Jone uretara botatzen denean. Hemen abil, spoilerrik ez egin nahian, baina trailerran ikusten da, uretan dagoela. Jakin nahi nuke, kuriosidade utxez, rodaje egun hori nolakoa izan zen, eta nolakoa den, zutagor esfortzu fisiko bat egin behar duzu, baina gero gainera interpretatzen ari zara, nolakoa den hori, eta nolako izan zen zuretzat rodaje momentu hori. Niretzat izan zen momentura arte aktore bezalako erronka handienetako bat. Hau rodajeko lehenengo egunan ingenun,
argi zegon, ekipoak argi zeukan gainetik endu nahi genula hasieratik oso komprometitua zen, fisikoki eta teknikoki gauza pila bat implikatzen zitun, eta beldurra handia genion estena batzen nola baitere, ze gauza asko gaizki atera altziren, eta esaten duten bezala, rodajeko lehenengo eguna zen, beraz zerbait gaizki joaten bada imaginatu, lesionatzen naizela, horrek esan nahi du hortik aurrerako rodaje guztia aldatu egin behar dela. Orduan oso erne geunden egun horrekiko, horrek esan nahi du asko prestatu ginela, aste batzuk lehenagotik egon itzen, igeriketa klaseak hartzen, socorrismo eta salvamentu klaseak hartzen, zorionez gure ekipoko Julen produkzioko Julenek socorrista da eta bar, eta berarekin egon itzen lantzen, bai piztinan landu genduen eta gero baita ere ibaian bertan, eta horrek nik ezakit izan zen, bai fizikoki alde batetik seguro, bai kasi nula eta bar, baina nik uste izan zela gero segurtasun kontu bat ez, eina handi batean, eta junitzen super seguru egin genuen atope hau txaian izan zen, ura, esan dezagun nahiko gotza zegola, neoprenoekin egin genuen noski, arropen azpitik, baina horrek ere implikatzen du pixua handia, ez? Arropak bustita egoteak, klaro, ematen dezun besokada bakoitza, ja ez da zure pixua, baizik eta are kilo gehiago, ez? Eta, fizikoki gogorra izan zen, hainbat aldiz errepikatu genuen, pelikulan agertzen den guztia erreala da, ez dago ezer trampeatua, dena da erreala, ibai erdiraino egiten genuen igeri Ibrahima salbatzen nun dela ia 2 metroko persona bat, eta berriro buelta ez, lurrera. Eta hori hainbat aldiz egin genuen. Eta super arronago, super pozik, izan zen egun bat, kriston txute eman ziguna denoi, ez genitune dobleak behar izan, eta izan zen gozada bat. Akaso Jon Espiurrek igerian bazekien noski, baina etzekiena zen gidatzen? Ez nekien gidatzen, ez nekien lantxan ibiltzen ere ez nekien frantsesez, eta igerian gehiagi ere ez nekin, txakurrek bezala igeriten du nahietako bat naiz, Ara. Eta bai, ikasketa pila bat euki genitun, oso plazenteroak, adibidez barkuan ibiltzaren izan zen oso plazenteroa, pila bat ibili ginen, eta kotxean, ez daukat karneta oraindik, baina klasea asko hartutakoa naiz praktikoak, hainbat aldiz suspenditua azterketa praktikoa ere bai, ordan, zerbait bat zegoen horrez. Baina, oso guai izan zen. Badago anekdota bat, gidatzearekin eta kontrol polizial horrekin hasier, akaso konta ezakeguna? Bai, hori gau batean kontrola grabatu behar genuen, eta nik baneuzkan planifikatuta 12 bat plano, eta gauza gaizki joan ziren, kristona izan zegoen, euria, eta 4 ordutan gian plano bat egin genuen. Eta erabaki genuen, 12 plano horiek egin beharrean, dena plano batean egiten baldima genuen, ederragoa izango zela, eta genuen aukera bakarra zela, ez zegoelako denborik. Baina gauza da, plano hortan, Jonek gidatu egin bartzuen, kontrol batera iritsi, frenatu bere tokian, frantsesez hitz egin poliziarekin, kotxetik atera, beste marka batera joan, beste esaldi bat bota, nahiko komplikatua zen, baina Joneri galdetu genio, ingo dugu, venga, aurrera. Eta esan genuenean motor, ez? Berak bapatean kamarari galdetu zion frenoa erdikoa ote zen. Eta gu dena gelditu ginen, hau ez aterako. Baino, atera zen, lehenengo toman egin zuen. Ez dago galdera gehiagorik horren inguruan garbi dago, txapeldunen mailan aritu zela. Aizu, Sambu, badago zerbait, iritzi personala bada, ez egit elkarra natzen duzuen, eta da, pelikulak gai oso gordin bati helduta, ikuslea ahozapore gozo batekin uzten duela. Niri sentsazio hori eman dit, eta iruditzen zait, oso gauza zaila zela, erresa zela bestelako pelikula bat egitea, eta zaila aldiz gaiari, nolabait, beste goxotasun batekin heltzea, ez dakitzuek ere horrela bizi duzuen, baina niri sentsazio irutzi dit. Nik uste da azkenen, pelikulan ikustian zailtasun horietatikan lortu izan dela, ez? Gero gatazka horietan irten bide bat ematen, ez? Eta nik, adidez, bandera gutxi ikusen un pelikula, emaitza, ez? Eta, zaporenakin lagatzizu, ez? Ikustezun emaitza, ez? Ez dakit, Jon eta Leida, iristen dira azkenian,
Bueno, soluzio bat aurkitzea, eta gero, ikustezunean pelikula, eta ikustezunean nola bukatzen den gauza, eta nola bukatzen gauza. Ez dakit, zekiztun zentazionakin lagatizu egia esan, olako gauzak gertatu izan dira, ez? Askotan igual, hain errexet ez dira izan olako irtenbide errexak, baina bai olako irtenbideak bai bilatu izan dira, eta bai lortu izan dira, ez dakit. Zuzaian, spoilerrekin gabe esplikatu. Bai, ondo ari da, Sambu, ondo ari da. Ez kontatu. Spoilerrik ez du egingo, eta laiztera gurtzen joan beharko dugu, egia da, hainbeste galdera buruatzen zaizkigula, eta horrelako estreno baten ostean luxu bada, zuzendaria eta bi protagonistak gurekin egotea, beraz eskerrek asko hiruroi, baina galdera gutxi batzuk gehiago badauzkagu, badago sekuentzia oniriko bat, oso ederra, eta badakizu zertaz ari naizen, hasier? Bai, noski. Hor zuzendaria gustora geratu da, Bai, egia esan bai, eta da oso sekuentzia desberdina, pelikularekin, eta etzen erresa, esan edo, porque batean ateratzen gara errealismo hortatik, eta joaten gara ametxen mundura, bai narratiboki, bai estetikoki, nik uste ematen diola auspo bat dela, pelikularen bukaera hortan, eta oso beharrezkoa ikusten dut sekuentzia hori. Bai, ados, ez dugu gehiago esango, ikusleak ikusi egin beharko du. Ze pelikula estrenatu da, Donostiako Giza Eskubideen zinemaldian estrenatu berri da, eta galdetu behar dizuet, zein izan den feedbacka, zer ari zaizkizuen esaten, aipatu nik lehenez, gauza batzuk irakurri ditu dela, ona izaten ari dela, baina zuek nola ari zareten bizitzen estreinuko aste hau edo. Polita, oso polita. Lehenengo aldiz hori inguruko jendeak ikusi du, familiak eta ja hemengo jendeak segia da pelikulak bai funtzionatu dela Suezian, Bartzelonan eta bar, Malagan, baina karo, honen oso adi etxean zer, ez? Eta hori joneri lasaitu handia eman zian, etxean erakutsita gero bertako jendeak bere iritzia ematea, Ferminek ere eman zigun bere iritzia, oso garrantzitsua dela, berak bidazoa dokumentala egin zuen, eta iritsi da, eta pozik, tio, ni oraingoz oso pozik. Sambu? Nik ez duke aukera horreteko, baina, bai... Antzerkian dabil topera. Hori izan barruen, pentsa, Asier Urbietan nik ezagutzen dut Jone eta Sambu baino lehenago. Baina Jone Laspiru izan genuen gurekin diamantezko gozari bat izaten Donostiako zinemaldian. Duela oso gutxi Samburekin aritu ginen kafe dutxa hartzen Oiana Mariturena lankidearekin. Bigarren kafe hartzen ari dira, baina Asier Urbitarentzat lehenengoa da. Bigarren kafe bate egokituko zaizu horrelako batean, baina egi guztia esan da bera da gaur kafe hartu duen bakarra. Beraz hor badago justizia poetiko puntu bat. Sambu antzerkian tope murgilduta dabil, badakit Jon Laspiro ere badabiela bidaiatu beharrean Laister, entrevista Laister agurtu behar dugune horretan, baina tira Sambu, naiz eta atzaren antzokian egon, zerbait iritsi zaizu kanpotik jaso duzu zerbait? Bai, iritsi zait, bai, eta, Fermine beak ere idatze zin, eta asko gustatu ditzaion pelikula, zantzen kiztuan lan politxa ingen nola danon artean, eta, nik uste eta entzuten detenetikan, kiztuan harrera politxa eta ona izan dula. Bai, nik horren arira, hori egia da oso beroa izan zela, familia, lagunak, ekipoko jendea zegoen Victoria Eugenian, eta oso polita izan zen, baina guk genuen ardura handi bat, zela nola ikusiko tezuten Irungo Harrera Sareko jendeak, Ferminek berak, Gari Garaialdek, Aita Mariko jendea, eta egia esan beraien aldetik ere harrera oso positiboa izan da, eta horrek asko lasaitu gaitu, ezakit, azkenean beraiek daudelako historia bizitzen lehen pertsonan, eta nolabait ikusi dute gure errespetua, eta guretzako tensioa handia zan hori, orain lasai gaude. Nolabait jaialdiaren estrainaldia izan da abia puntua, baina lehen aipatu dugu inteligentzia artifizialak ere badakiela. Apirilaren 25ean izango dela zinemetako estrainaldi hori, publiko
orokorragoari edo publiko guztiari heltzeko moduko esoinaldi hori, ez dakit, hortaz zer espero duzuen, ze jakin ere badakigu, kreditutan ikusi dugu, lantalde handia dago atzean, distribuzio, komunikazio talde handia, zer espero duzu aretoetaz, beti da erronka zaila. Kriston erronka da, egia esan kriston erronka da, eta esan duzuna, lan handia egiten ari dira ekoizetxetik, komunikaziotik, marketingetik, eta ari gara elkarrizketa asko egiten, eta promozio asko, badago nolabaiteko beldurra. Zergatik, aterako gara 70 kopiekin, estrenoa izango da guretzako nazionala, esan dute, iparraldean eta hegoaldean batera estrenatuko da, eta herri guztitan egongo da, Tolosan egongo da, Zarautzen, Zumaian, Oreretan, eta ez dakigu zenbat irango duen, zergatik askotan lehenengo asteburua izaten da importanteena. Beraz, parada baldin badaukazue, lehenengo aste hortan joan, eta horrela espero dugu gehiago irautea. Nik akaso bigarren bueltatan barriot, ze aitortu barraukat pelikula hau hegazkin batean ikusi behar izan dudala asierrituratek eta komunikazio taldea kazetario helarazten digun screen horretako batean, visualizazio digital batean, baina igual bigarren buelta bat zinerako eman barko diot, baina batez ere publikoari entzulei gonbitea luzatu behar diegu, apirilaren 25 asteburu horretan, ze asierrek ondo azaldu duen bezala, pelikula batek bere lehenengo kilometroetan jokatzen du maratoia. Eta lehen kilometroetan lastraketa buruan egoteak, jendeak erantzuten duela ikusteak, ematen dio jarraikortasuna, eta era berean jarraikortasun horretan arrakasta, beraz, entzuleok bultzada, apirilaren 25 asteburu horretan Faisanen irla honi. Sambu, Jone, Asier, plazer bat izan da, luze gongo gineateke, baina agurtu beharren ere bagara, kakapila bakoitzari bestelako proiektuekin ere, eta zurekin Asier, bigarren kafe bat pendiente daukagu, ze proiektu berriak iritsiko dira, baina oraindik ez dizu horren inguruan galdetuko, gozatu Faisan egin dirla. Eskerrik asko zuei hitza emateagatik. Irrista bat da hilberan, noria esten dio bidasoak. Eta guardiko amabiak bueltan ditugula, urrengo minutu hauek egingo ditugu bidasoaren laguntzarekin, Goiuri Zeizarandia, bihar goizeko 5:00 hemen izango gara. Beti bezala. Eta entzuliok zuek ere nahi baduzue, hemen txartuko dugu zuekin bigarren kafea orain, informazioaren txanda, nahi zerratien, do izan. Keep calm and bigarren kafea.